chavo. Ez laro eta amabos bai, dortxara, behartiko dortxara, Jesus, Blanquez, Madritarra. Hola, los dos. En otra, Azken aldamatxak egiten, 150 kilometro betetzeko. Txalo beroatik hartuko ditugu, dena kontrol denboraren barnean sartuko zaizkigurako. Azkeneko motoak eginen, berrogeita bat dortxararekin, Juan Ángel Alonso Madrid, hirurogeita bost dortxararekin, Guillermo Aragón baitare Madrildarra, eta berrogeita hiru dortxara, Fernando Robles, San Sebastián de los Reyes Madrid baitare. Bueno, bienvenidas todos los madrileños. Aquí tenemos a este corredor llegando a meta, es la última puesta. Luis María García, de Cántara. Honetestez, aurreko edizionetako lasterkari guztien gainuen ditugu, eta gogoratugu, ordu erdi barru, arratsaldeko hirugarren postuan, 15 ordu, 31 minutu, 46 segundu. Raquel Aperribai, Legazpiarra, tercera posición en la Goierriko Vía Hundia, categoría femenina, Raquel Aperribai de Legazpia. 15 horas 31 minutos y 46 segundos. Beazen mendiko bizilagunaren Pantseo Aranbururen izenean Alex Guerra bere ilobak emango du saria. Y a Chalo Verobal, fuerte el aplauso para Raquel Aperribai Legazpiarra. Argazkia, bota. Bueno, galdera bat, azkar, Raquel, zer zure iritzia pixka bat, aurten lehenengo aldiz edo zenbagarrena zen? Primera vez, sí. ¿Y qué tal, cómo ha ido? Pues dura, pero contenta de haber terminado. Contenta. Eskerrik asko, Raquel. Guazen bigarrenarekin. Bigarren postua, segunda posición. Alkizan bizi den Mónica Grajera. Tiempo, denbora, 13 ordu, 57 minutu, 43 segundu, 13 horas 57 minutos y 43 segundos. Voluntarioen izenean Gatikako Joniz Legarretak ematen dio bigarren salkatuari sari hau. En nombre Bere izena, Silvia Trigueros. el primer premio del palmarés femenino de Goierriko Vía Hundia es entregado por Loinaz Aguirre de Itza. Ea batxalo bero bat, berarentzat. 1000 euro txapela eta garaikurra. 1000 euros txapela y trofeo eta galderatxo bat. Gainera badakigu Euskaldun berria dela
iritsi zenean ere erantzun zuen eta berdina galdetuko diogu. Bueno, zer iruditu zaizun eta nola sentitzen zaren? Oso pozik, nire lehenengo txapela eta gustatu zait. Orduan, igual berriro datorren urtean itxu dupenaz. Espero zaitugu, Silvia Trigueros, Abadilekoa, txapeldun emakumezkoetan, kampeona en feminas, Goierriko bi handiak. Zorionak! Guazen botilekin, hirugarren sailkatua Goierriko bi handiak proban, gizonezkoetan 11 ordu 30 minutu eta 33 segundu. Iaz, bigarrena izan zen aurten hirugarrena. Iker Zurutuza, Izalen biziden Beasaindarra. Iturrio zeraikuntzakeen eskutik dator. €100 eta garaikurra. Merako, bueno, lagun batekin batera korritzen daren burrukaik ez da izaten. Biok altzala elkarrekin iristeko trato akordioa genduken eta ikusita laugaranak etzuela harrapatzen, biok batea helmuga arte, lasterketa guztie bi lagunek elkarreki, ezin da gehi oskatu etzion disputik. Ibarrako Luis Lasa, 11 ordu, 30 minutu eta segundu batzu gehiago, 27 segundu gutxiago, alegia, ez gehiago, gutxiago. Goierri Telebistaren izenean, Olaia Garmendiak emango du sari hau. En nombre de Goierri Telebista, Olaia Garmendia otorga este segundo premio. €600 eta garaikurra, €600 y trofeo. Ez dakidana da, Luisek, tratu hori nola, bide osoan nola erabaki duten esango digun ala ez edo sekretua den. Luis? Hoi ikerdanen arteko sekretu itzen daren ungan, gure arteko. Bueno, pues no sabremos cuál fue el acuerdo. Javi Domínguez, Gasteiztarra da. Amar ordu, 52 minutu eta 29 kosto. Argazkia hiruak. Hementxe, leheneko bi goierritarrak 100.000-ken. Juan Carlos Valdivieso, Beasaindarra eta Jaiones Hasi eta Ezkio itxasotik. Son los dos primeros corredores de la comarca en la clasificación general de la EUNVILLAC. Juan Carlos Valdivieso y Jaiones Hasi son de Eibar, del club Eibar Calamua. Igor Azurmendi, Josu Lecalde y Javi Alday, 41 horas 13 minutos y 10 segundos. Juli Quiroga, Bidebide jatetxaren izenean emango du sei hau, en nombre del bar restaurante Bidebide de Tolosa, Juli Quiroga entrega este premio. Javi. Bueno, Javi, nola mantendu zure taldea osorik ikusita, Irun indarra behar dela, helmugara iristeko? Bueno, kostata, baina, sarri ibiltzen gea, ona etorri baino lehen abia trapuzarra garbitzuta genituen, eta hemen nahiko txintxo bilik gea. Hala ere, guk, nahi dugu zoriontzea antolakuntza amarrekoa delako. Zorionak antolakuntzari. Eskerrik asko, Javi. Igor. Beraz, ez da asarrerik egon, eta hainbeste ordutan, 51 ordutan, zertaz hitz egiten duzue? Hitz egin danetik. Bai, momentu ona, momentu txarrak, da, azkenian da jakitzea eramaten, ez? Momentu txarretan, elkarri lagundu, oso ondo pasatu dugu ere, barren pila bat egin dugu, eta, jende asko ezagutu. Zein izan da Iruretatik atzean gelditzen zena gehienetan? Hori gure artean geratzen da. Sekretu asko, hemen. Ederki,
Eskerrik asko, Eibar Calamoa, desde Eibar, Igor, Josu y Javi, felicitando un poco, para que se entienda, para todos los que han venido de fuera, felicitando un poco a la organización y que bueno, que se arregla muy bien entre ellos. Meretzi ordu, eta 9 segundo. Taldea bai, berdina izan zen, baino kidea desberdinak. Oso ondo dira zuzenduta, galdetuko diogu zergatik. Bueno, ematen dugu lehenengo saria kutxa garaikurra da, eta kutxatik datorren Maite Erauskinek banatzen du sari hau. Trofeo kutxa entregado por Maite Erauskin. Honentzako txapeldun bat hau danan gainetik, eta dagoen dela urtebete ebakuntza bat eukizun nosabak bihotzen, eta oantxe hemen dau lehenengo postu nilota. Orduan, biantzat. Bueno, pues yo creo que merece traducir eso a todos aquellos que nos han visitado este fin de semana. Nos decía que su tío el año pasado... Ordu amala minutu berrogeita bost segundu, Jaiones Asieta, de Ezkio Itxaso, 33 horas, 31 ordu eta 2 minutu. Goitur, Goierriko Turismo Agentziak eskaintzen duen... Parte hartu duen emakumezko bakarra dela esango nukenik, eta besteren bat baldin badago, barkan azala eta esan dezala, Jaione, creo, si no corregirme, creo que es la única mujer que ha participado en las 3 ediciones de 1 Millac. Eta Jone Peláez ere bai. Bueno, pues Jone Peláez también. Baina Jaioneko ondo ezagutzen du, Jaione conoce muy bien este recorrido. Ez dakit ze impresio izan duzun aurten, gogorragoa egintza izun, eguraldiak lehenengo urtean ere horrela txarra ere izan zen, baina ez dakit zuk esango duzu. Bai, aurte oso gaitze. Izan da, 3 urtetan lehenengo aldia pentsagetena ez nola bukatuko. Aurten izan da netzago. Bueno, Jaione dice, iritsi zinenean hor esan genizun, lehenengoa oso gertu zenuela eta azkeneko kontrol postuan ere esan zizuten, ezta? Gertu zenuela eta ze gertatu zen, azkeneko 10 kilometro horietan indarragia justu. Ja, inbeste kilometro indagero, ez diez horran euten indarrak eta behar porte izan zen bukaeran eta guztua nahi, bigarren postuekin. Konforme, aurretik ere hemen izandakoa ezagutzen zenuen proba? Bai, lehen gortin baita ere parte hartu nuen eta aurten hobeto. Ibilbidea ezautziak alditu da. Horrek asko lagundu diztu, ibilbidea ezagutzea. Bai. Xari Adrián, de la Balduixó, Castelló! Zorionak, felicidades, Xari! Cucha también hace entrega de este primer premio modalidad femenina de la EU Millac. Leondik etorrita, Manuel Merillas izan da 3. Ternua babesleak ematen du sari hau. Azkoitia Power! EU Millacen 2. postuak Azkoitiarrenak izan dira. Jone Urkizu eta Imanol Alesonenak. Foru aldundiaren... Bai, nire ustez ondo preparatu ditzen, gauzak izkerten zen, baina, aurtengoan lasaio etorren ez, eta gauza gobeto erten da, eta guztuan abainetan karrera egin, neu ez dut pentsatzen horren beste dañoko formakin egunik eta ikuste ganez, ondo da. Eu ere abuztuan Txamoniz aldera goa, ez da? Azko horrekin gaude, ikusi gaude, hemendik area beste 6 aste faltagia, da ikusi gaude formaia mantentzen dugu, baina, Txamonizko esatean bezala palabras mayores. Ederki